Azken gertatu diren hauek, zure ustetan, zerbaitetan aldatu dute testu ingurua, eraginik izan dezakete? Nik uste dut ezer ez dela kasualitatea. Eta, ez da bakarria Alemanian gertatutakoa, baizik eta Belgikan gertatzen dena, Suizan gertatzen dena, eta Eskozian gertatzen dena, ez? Horrek ez du esan nahi, Europar Batasunak ez du babestuko Republika Katalana, momentuz. Ez du inongo interesik. Europan hori oso ongi esplikatzen dizute, esati dizute, joder, guk onartzen badugu Kataluniarena, bihar zuez zatoztie, etzi datoz ez dakize, la Liga Norte, tal, hau txikitu egiten da. Baina Europan, bai dago sensazio bat, eta da, lehenengo, espainolak beste gauza bat esaten badut ere, espainolak Europan oso fama txarra dute. Oso. Europan inork ez du ulertzen nola egoera ailegatuta terminoietara, inor ez da jarri mai batean eskaintza bat egitera. Eta eskaintza ez da independentzia, eskaintza da finanziazio beharroa, kultura, euskara, hezkuntza, eskaintza bat, katalanei, inork ez du ulertzen hori. Orduan, nik uste dut, orain egin duten honekin da marra bat jarri, ez? Eta da, gu nola betere behartuta gaude ere bai, Europa bezala, gutxienez formak zaintzera. Porque es que Europa osoa ikusi du jendea jipoitzen bozketara juten zenean. Claro, bueno, horrek eramantzun Berlusconi bera esatera, yo jamás habría hecho eso, no, tú has hecho cosas mucho peores, pero bueno. Baina egia da, inor ez dago gutik pasatzen. Hanen atzo Felipe Gonzálezek esaten zu. Si Baviera votara por una mayoría y tal, los alemanes llevarían la policía, la puta vida pegar a la gente por votar. Hori gezurra da. Eta Bavierako eguneko 75 bozkatzen badu independentziaren alde, pues ez die grazirik egingo, eta segurazki ez duten hartuko. Baina kontxo, bai batean iseriko direla, fijo. Ez duten egingo de jendea gartzera eraman, hori fijo, ez? Ni bai uste dut Europan eritzi publikoan, baina ez da bakarrik Europan gertatzen, niri atentzio handia deitu dit, aste honetan bertan, 200ko bi artikulista, soroa bat, eta ez dira abertzaleak, eta jala bat, ez dira abertzalea, anti-abertzalea, hasten direla esaten, agian, tenbide bat bilatu beharko zela Kataluniako egoerari, eta hori niretzat oso aderezgarria da. Ikusten dutelako, batalla galtzen ari direla. Eta hori, ni bai uste dut horretan Europak barra bat egin dula. Oda, esatea, bueno, nik ez du babestuko Puigdemonten proiektu politikoa, baina izu, ni ez nago presu sartzeko Puigdemont 30 urte kartzelara por un delito de rebelión, porque a ber, no esplikatzen dudan nik hau nire etxean, ez? Uste dut zerbait hor mobitu dela.